Kaixo eta ongi etorri aste berri batera, gaur irailak lau astelena, eta astea irekitzeko bi elkarrizketa izan ditugu, batetik Ibon Arevalo, beisbol eta softballeko arbitroa da, eta Nafarra mundu softballeko txapelketa partidak zuzentzeko maila duen espainiar bakarra izanen da, eta horren inguruan hitz eginen digu, baita eskuratu dituen tituluen inguruan, eta bestetik Ladis Satrustegi Lesakako alkatea, Lesakako bizibideren inguruan hitz eginen digu, eta horren arira beste herriekin antolatu diren iraian eta aurrian zehazki enduro lasterketen inguruan, baina beti bezala elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1870ean, Frantzian hirugarren errepublika aldarrikatu zen. Urte batzuk geroago, 1941ean, bigarren mundu gerra, Alemaniarrek Leningradoren, gaur San Petersburgo, aurkako asedioa eta bombardaketa hasi zuten, 9 egun iraungo zuena. Egun berean, baina 1941ean, kable koaxiala inauguratu zuten, Ameriketako Estatu Batuetan lehen transmisio transkontinentala ahalbidetuko zuena. Eta bukatzeko, 1986an, Yasser Arafatek NBR-en erabakia, NBR-en erabakia onartu zuen, Israeleko estatuaren izatea onartuz. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen argazki nagusian, Koundek Pablo Ibañez bultzatu zuen lehen gola sartu aurretik. Epaiak ez zuen barreko bultzada aztertu ere egin. Izenburuan injustizia. Osasuna bikain batek porrota jaso du, bat bi, gol polemiko batek eta zalantzazko penalti batek zigortuta. Titular nagusian, 18 urtetik gorako 75.000 pertsonak, biztanleriaren 14%, obesitatea dute Nafarroan. Herritarren ia erdiak kilo gehiegi ditu. Beste 24%-ak gehiegizko pisua baitu. Uneko nutrizionistek arreta integratuaren aldeko apustua egin dute. Eskuineko berrietan batetik erregaiak 25%-a igo dira aurten. Bestetik, bereizitako bilketa handitu egin da txartel edukiontzian. Bean, ezkerrean, omenaldi unkigarria 8 Portillon 36ko kolpearen ondoren eraildakoei. Alboan, Olitek ardoa gurtzen du 67 milioi kilorekin. Bukatzeko, Euri Jasek 30 graduko udako asteari bidea ematen diote. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroako olibaulio litroak duela urtebete baino 5 € gehiago balio du. Ekoizleek espero dute udazken euritxu batek garestitzea geldiaraztea. Alboan, 5 urtetik berako 38.000 adingabek gripearen aurkako txertoa hartu ahal izango dute. Aurro horiek urrian hasten den babeslekuaren kanpainan sartzen ditu Nafarroak. Argazki nagusian, Osasunak 1-2 emaitzarekin galdu du. Argazkian, Moncayola, Torro, Juan Cruz, Budimir eta Eresok, Sadarren babesa eskertu dute partidaren ostean. Gorritxoek, ohikoak ez zirenekin gehiago merezi izan zuten Bartzelonaren aurka. Garako titular nagusian, Jesus Uzkudun, Asbiamaren elkarteko kidearen esanetan, amiantoaren biktimak tratatzeak Osakidetzari mutualitateek ordaindu behar duten dirua kostatzen dio. Hil berri den euskal langile bati laneko gaixotasuna aitortzen dion azken epaiak agerian utzi du amiantoaren biktimak identifikatzeko oraindik dauden oztopoak. Eskuinean, Iker Bizkangenagaren erreportajea, klima krisira egokitzeko bidea hartu du Parisek. Beko berrietan batetik zehaskak errefuxiatuari elkarrizketa, trafikatzaileak enbaxa daukatu zidan irteera eman zidan. Argazki nagusian, Tolosaldea eta Urdaibai lehen jardunaldiko onenak. Tolosaldeak eta Urdaibaik garaipen oso estuak lortu dituzte Kontxako Banderaren lehen jardunaldian. Bigarren igandean erabakiko da eta 4 talde lehiatuko dira, bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan. Futbolean batetik Atletikek berdindu egin du eta Osasunak Barsaren aurka galdu du. Ez zen jardunaldirik onena izan euskal taldeentzat, bisean ez bezala. Emakumezkoen Atletik Realari gailendu zaio 9. Euskal Herriko Kopa irabazteko. Atletikek 2-4 irabazi zion Realari Lezaman jokatutako Euskal Herriko Kopa finalean.
Bukatzeko Euskal Herria Irratian, Berri Nagusian, mahatsa protagonista uste baino lehenago. Herriberrin atzo eman zioten hasiera mahats bilketari. Aurten, 110 mahats gehiago jasotzeko aurreikuspena dute, 67 milioi guztira. Temperaturari dagokionez, izaten ari garen urtepelak eraginda dagoeneko mahats txuria jasoa dute, eta orain, ardo gorria zein beltza egiteko mahats bilketan ari dira. Nafarroako ardoko fradiak antolatuta aurtengo uzta berriari irekiera eman diote. Aurreikuspen itxaropentsuak dituzte, diotenez, iaz baino 110 mahats gehiago jasotzea espero dute. Hala, ardo litro gehiago egiteko moduan izanen dira eta kalitate handikoa. Beste berrian, ospa egunik ez dute ginen altxasun. Sare sozialetan zabaldu duten bideoaren bitartez jakinarazi dute ez dutela ospakizunik eginen, baina aldarriarekin segiko dutela. Hamarkada bat baino gehiago pasada, jada altxasun lehen ospa eguna antolatu zenetik. Garai hartan, umorea, kritika politikoa eta festa uztartzen ziren desmilitarizazioaren aldarria lau haizetara zabaltzeko. Espainiako poliziek eta Auzitegi Nazionalak jo puntuan izan zuten egun hori antolatzaileen aurkako auziak eta polizia operazioak eginez. Indar erakustaldi bortitzena, zalantzarik gabe, altxasuko auzia izan zen. Bukatzeko, Izpegiko mugan bestak ospatuko dituzte irailaren 22an eta 23an. Basaizeak, Baztango Gazte Asanbladak eta Erratzuko Gazte Batzuk antolatuta, lehenengoz Izpegiko bestak ospatuko dituzte irailaren 22an eta 23an. Bale, basiko naiz, egingo dut sarrera txikitxo bat, eta aurkeztuko zaitut, eta... Bale. Gelditzen da pixka bat? Gelditu da izi. Bai, pixkat. Ba, normala da, eh? Gertatzen zaigu askotan. Zerbait gertatzen bada elkarrizketan zehar, egingo dizut berriro editatzen dugunez, egingo dizut berriro galdera, eta jazta, bale? Bale, bale, perfecto. Bueno, ez dut uste gertatu. Vale, va prest, ¿eh? Venga. ¿Prest? Bai. Ay, gelditu dela, no. Bai. Bai, bai. Vale. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Ibon Arevalo daukagu gurekin. Arratsaldeon, Ibon. Arratsaldeon. Beisbol eta softboleko munduko konfederazioko nazioarteko arbitro berria daukagu eta Nafarra izango da munduko softbol txapelketetan partidak zuzentzeko maila izango duen epai espainiar bakarra zoan agokerrez. Bai, hori da, bai. Ba, horrekin abiatu aurretik entzun ditugu beisbol eta softbol. Agian zuk badakizu eta segurazki baiet ezberdintasunak, baina guretzat publikoarentzat zer ezberdintasun ditu kirol hauek? Pues ezberdintasun handiena berbada izanen da zelaia, vale? Beisbolean zelaia da asko oso handiagoa, 100 metro inguru, 100 metro eta 120 metro, eta softbolean aritzen gara distantzia batzuk direla 67 metroko inguruan. Eta beste ezberdintasun handiena da jaurtitzeko modua. Beisbolean botatzen da pilota beti bezala ikusi dugun moduan, eskua gainetik, eta softbolean botatzen da eskua betik jaurtitzen da pilota. Dirudi, softbolean etorri behar dela, hola ez dakit motelago pilota, baino ez da egia, zeren azkenean distantziak dira askoz motzagoak eta jaurtitzen dute 120 kilometro inguruko pilotak. Eta baina azkenean dira kirol berdina. Ikusten balin badituzu eta ez balin badakizu oso ondo ezberdintasunak, ikusten duzu kirol berdina. Eta emakumezkoek eta gizonezkoek praktikatzen dute kirol hau? Bai, biak beisbolak eta softbolak emakumezkoek eta gizonezkoek jokatzen dituzte, baina normalean beisbola dago gehiago praktikatzen dituzte gizonak eta softbola emakumezkoak.
Non praktikatzen dira gehien bat kirol hauek? Nafarroan hemen garrantzia daukate edo gehiago da kanpora ikusita? Bai, bueno, Nafarroan garrantzia nahiko handia eta nahiko historikoa dute. Justo aurten ospatzen dugu federazioaren 75 urte urrena. Eta dauka nahiko garrantzitasun handia, gainera Espainiar mailan ere oso, oso importantea izan da Nafar Federazioa. Gainera populazioarekin konparatzen baldin baduzu, izango gara handienetarikoa. Eta baina, bueno, gero Europa mailan, sobreto Holandan eta Italia jokatzen da batez be, eta gero, bueno, Amerikan eta Asian Japon eta China eta holako lekuetan dira potentzia handienak. Zein izan da zure ibilbide profesionala? Ze epaia izan aurretik kirol hauek praktikatu dituzu edo konta iguzu pixkat? Bai, bueno, ni hasi nintzen beisbolan jokatzen eta gustatu zitzaidan asko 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 eta hasi nintzen jokatzen, entrenatzen eta ja arbitratzen txikitik. 15 urtekin ja egiten nituen hiru gauzak. Eta non sartu zinen, hemen Nafarroan? Bai, Nafarroan, Amaian, Ciudad Deportiva Amaian, Amaia Kirolirian, bai. Eta bai, bai, moztu dela, bai. Bai, eta bueno, han hasi nintzen hiru gauzak egiten eta, bueno, batez be Nafarroan aritu naiz bai Iruñean. Eta kirol hauek praktikatu dituzu edo nola izan da zure ibilbidea? Bai, ba, txikitatik hasi nintzen Amaia Kirolirian, zeren, bueno, ni nintzen bazkidea eta pasatzen ditu nudan han, eta hasi nintzen jokatzen 12 urtekin, eta asko gustatu zitzaidan, eta 15 urtekin ja ibiltzen nintzen jokalaria, entrenatzailea eta arbitroa. Eta ze ikasketak egin behar dira edo, ze ikasi behar da arbitro izateko, beisboleko arbitro izateko? Pues, badaude kurtsoak federazioan, Nafar Federazioan hasteko lehenengo bi mailak eta beste bi mailak egiten dira nazio mailan, Espainian, eta gero ja, bueno, internazional izateko ja kanpora egiten bartzara kurtsoak edo klinikak egiteko. Baina, bueno, batez ere gehien ikasten dena den moduan da arbitratza. No, momentu honetan, bazara ere jokalaria edo bakarrik epai. Ez, ja, orain bakarrik. Erretiratu zara eta ja epai, ez? Denbora asko errekeritzen du, bai. Esango zenuke ezagutza berezirik izan behar dela arbitro izateko? Hau da, praktikatu behar izana duzula aurretik kirolau? Egia esan, jakin behar duzu kirola. Ulertu behar duzu ez zertan datza jokoa, baina ere ez zertan datza jokalarien jarrera, ulertu behar da gauza asko. Jokatu behar da, Nafarroan esango nuke baiet, baina batez ere edo jokatu duzulako edo ez zarelako joan zelaira. Esan nahi dut futbolean mundu guztia joaten da zelaira ikustera eta ulertu dezake jokoa, jokatu gabe edo bakarrik lagunekin jokatzen edo. Baina beisbolean normalean hemen edo jokatu duzu edo oso zaila da ulertzea. Ez, bai, nahitaezkoa da, ez. Osea, nire maisua edo da Nacho Pardo dela burlatako bizilagun bat eta ez du inoiz jokatu, beraren gauza batengatik eta ez du inoiz jokatu eta izan da ezagutu dudan, Espainian ezagutu dudan arbitroriko berena. Eta bueno, orain da Europako softboleko arbitruen jefea, eta jokatu gabe. Zelai, zenbat zelai daude hemen Nafarroan jokatu alizateko? Beisboleko daude hiru zelai. Softbolean, zoritxarrez, momentu honetan ez daukagu ez da bat. Eta orduan softbola hemen ez da praktikatzen. Orain praktikatzen da, daukagu talde bat urrezko mailan Espainian, jokatzen du beisbol zelai batean modifikatzen dute,
eta badaude orain beste softball talde bat ere igotzen saiatzen ari dela, baina momentuz ez daukagu zelairik. Egia da, orain Nafarroko gobernuak bai ari dela softballeko zelai bat egiten unibertsitatean. Eta bueno, esken beharrezkoa da orain dela 10 urte ez denukan kasi emakumeen kirola eta orain egin du esplosioa eta daukagu jokalari asko eta beharrezkoak ditugu zelaiak hemen bai. Nola dira ligen banaketa edo kategorien banaketa? Nola egiten da? Badago txikien bat, gero kategoria handiagoko maila, nola banatzen dira? Ba, federazioan daukaguna da, hasten dira suba maikan, jokatzen dute nahita neskak, nahita mutilak beisbola, baina da pre-beisbol, oza, ez dago jaurtitzen du entrenatzaileak pelota. Eta gero pasatzen dugu suba mairuan. Suba mairuan, zatitzen dira bi ramak, beisbola eta softbola, eta dago suba mairu, suba amabos eta suba mesortzi. Eta ja, suba mesortzitik gora, ja, nazio maia edo Nafarroko txapelketak. Goien de profesional hemen, Nafarroan? Ez profesionala gertatzen dena, bueno, beisbolean iritsi zaitezke profesionala izatera, ez Nafarroan, Europan oso zaila, baina oso ondo jokatzen balin baduzu eta joaten balin bazara atzerrira, Karibera edo Estatu Batuetan, edo baliteke hori, sorte hori eukitzea anegoteko eta profesionala izateko. Softbolean, azkenean da, uste dut kirol guztietan pasatzen den bezala emakumezkoekin eta liga profesionalak oso eskasak dira eta oso gutxi dago, baina ja ez Nafarroan, baizik eta munduan zehar. Lehen aipatu bezala munduko softball txapelketetan partidak zuzentzeko maila izango duen epaile espainiar bakarra izan zara, zer egin zenuen hau egiteko Italiara joan zinen, ez? Titulu hau eskuratzera. Hori da, lehenengo izan nuen Europar Federaziotik gonbidapena klinika hau egiteko, eta joan aurretik izan genuen teoria guztia eta azterketa guztiak, teoriko azterketa guztiak. Eta joan ginen Italiara, zeren han jokatzen zen Europeako emakumezkoen Premier Cup. Premier Cup da futboleko argot bat pasatzera, Champions League bezala. Vale? Eta joan ginen txapelketa hori zuzentzera. Baina txapelketa hori hasi baino lehen izan genuen 5 egun ere kurtsoarentzako, mekanikak eta abar emateko partidu batzuk arbitratzeko eta gero egon ginen txapelketa hori arbitratzen eta han ikusten zaituzte azaren alduzun zuzendu munduko mailan partiduak edo ez baduzu maila gelditu gozara Europan. Zer suposatzen titulu hau eskuratza zuretzako? Jo, niretzako asko zeren daramat arbitratzen Europan 5-6 urte eta ez zen ateratzen kurtsoa eta lan munduko txapelketak zuzentzeko eta azkenean hori gainera izan zen oso txapelketa latza zergatik egiten zuen bero asko arbitratzen genuen 2-3 partido gero geuden urduri kurtsoaren gatik zer ja zenukan bakarrik txapelketa baizik eta zenukan kurtsoa eta azkenean, azken aurreko egunean, eman zigutenean notakoa, izan zen, zen olako postasun eta ere lasaitasun haundia. Arbitatu zenuen finala, ez? Bai, eta gainera hori izan nuen oportunitatea, finala
arbitro principala izateko. Zeren, ja arbitratu nuen pasaren urtean txapelketa honen finala, baina ez principal bezala. Eta, jo, pues arbitratzea Europako bi talde oberenen partidua. Kartzen dituzten Amerikako jaurtitzailekin, ba hor finala izan zen, pues esperientzia bat, azte zina, bai. Zer da arbitro principala izatea? Ze izan zara aurretik? Softbolean eta beisbolean arbitratzean pesatzen dugunean, aztu behar gara futbolaz. Vale, edo zeren futbolan dago arbitro bat eta bi linier, eta linierrak beti dira linier, eta arbitro beti da arbitro. Softbolean arbitratzen dituzte lau arbitroak, vale? Lau arbitro, eta bat dago base bakoitzean. Base bakoitzean. Eta baina ez dira arbitro ezberdinak, txapelketan zehar egiten dute guztiok posizio guztiak. Gauza da, ba, arbitro printzipala da, katxerra edo bateadorearen ondoan dagoen arbitroa. Hola, protekzioekin da guzti, eta bera da, jaurtiketa guztiak epaitzen dituen arbitroa. Orduan, azkenean da, dituzu, bos, irureun daugei epaiketa partiduan zehar. Eta gero ere, zara, eztabaida bat balin badago, ba, desizioa hartzen duen epaia. Eta, pues da, askoz garrantzitsuagoa, ba, base batean egoten balin bazara, bakarrik daukazula base hori. Ta. Zergatik zara espainiar bakarra nazioarteko mailan arbitatu dezakezuna? Ez dago lehiaketarik, oza, ez dago lehiarik epaien artean, titulua oso zaila da eskuratzeko? Ba, pasatzen da, ba, beisbola eta softbola direla kirol famatuenak Espainian. Gaudea arbitro gutxi. Baino, osea, ez da bakarra naizelako han nagoena, ez. Europar mailan gaude oraintxe bertan 6 arbitro Espainian. Eta, bueno, pues azkenean da txapelketa guztietan badaukazu ebaluazio bat egiten dizutena, eta ebaluazio horiekin hartzen duzu gonbidapena. Eta pues izan nintzen gonbidapena izan duen arbitro bakarra, pues azkenean lana egindako lanagatik. Europa mailan gaude arbitro asko eta licentzia hori zertifikado hori ez dutena, eta azkenean aprobatu dugu 10. Osea, ez da gauza erresa ere ez. Eta zer suposatzen du arbitro bakarra izatea zuretzat? Pues bakarra izatea, egia esan, ezer, ojala urrengo urteetan nire kideak ere zertifikatua eukitzea. Lizentzia eukitzea, bai. Zertifikazioa eukitzea, bai. Zergatik, niri, ba, eske softbola asko gustatzen zait, bidaiatzea asko gustatzen zait, eta azkenea, pues, bi pasioak batean izatea, pues, upatzatzen da asko. Bizitzeko ematen du arbitro moduan, orain zertifikatua emateko, edo beste lan bat izan behar duzu? Ez, ni daukan dire lana. Ni Europara joaten naizena, niri kostatzen zait dirua. Ez dut irabazten. Ez dut irabazten. Eta momentu honetan, ze beste txapelketak epaituko dituzu edo arbitratuko dituzu? Edo nola doa? Pues, aurten bakarrik arbitratu dut Champions eta Espainiako Orezko Maia. Eta orain gaude Orezko Maia bukatzen, eta aurten arbitratuko dut hori Orezko Maia eta Erreginaren Kopa. Baina hori da, dira, Europa mailan edo bai? Espainia mailan. Espainia mailan. Eta gero nazioarte mailan? Pues aurten bakarrik hori, baina azkenean, esan dizudan bezala, da arbitratzea da nire hobia,
Ez da nire, eta azkenean, denbora auki bar duzu, pues hori, 10 egun Europara joateko, 12 egun kanpora joateko, eta aurten bakarrik izan dut denbora torneo bat egiteko. Aurreko urteetan bai egin dituala torneo gehiago, Europako, nazioarteko Europako txapelketak, eta bar, baina aurten bakarrik hori. Ditu hau eskuratzen, ze beste helburu dituzte azkenean, lortu ezakezuna ja lortu duzu, ez? Ezin da hortik gora joan. Bai, pues orain da munduan, pues hori, sartu munduan, joateko, sobre todo da importantea, txapelketa batera joatea. Zergatik, txapelketa batean joaten balin bazara, ja izan behar duzu ebaluazio bat. Ebaluazio bat izaten balin baduzu, ona balin bada, errepikatu aldezu edo gorago joan. Helburu bakarra, zera da, amets bat da olimpiadak. Baina hori ja oso zaila da, oso zaila da, azkenean, ikusten duzu munduko arbitroak, estatu batuakoak, Kanada, Japon, profesionalak direla, eta oso zaila da, baina, bueno, atea irekita dago orain txertan. Noiz baite eman dizute ebaluazio txar bat, partidu baten ostean? Ez. Osea, txarra ez. Gauzako betzeko beti, eta gainera hori da parterik onena, ez? Azten zarenean, esaten dizute gauza handiak, baina ja oso gau txikiak esaten dizutenean hobetzeko, ja eske importantea ja ongi egiten ari dezula, ez? Eta txiki horiek dira plusak, pues, gorago iristeko. Eta baino ebaluazio txar bat gaizki arbitratu duzu ez zaitokatu. Eta zer gertatu beharko litzateke ebaluazio txar bat emateko? Zer egin behar duzu gaizki? Pues batez ere edo dena gaizki ikustea, ez? Edo zaiena eta importantena da partiduaren kudeaketa, ez? Gestioa. Nola eraman duzu partidua entrenatzaileekin, jokalariekin, oso zorrotxe izan balin bazara edo oso eskuza bala, biak gaizki daude, norbait espulsatu behar balin baduzu, oso laizter espulsatu balin baduzu edo ez duzulako espulsatu. Hau ez da, beisbola eta sobola ez da futbolan bezala, jokalariak joan daitezkela arbitroaren gana eta protestatu, ez protestak, sofolean debekatuta daude. Bai entrenatzaileak etorri dezakete eta galdetu, itzegin, gainera, bueno, urduri balin badaude, zure, zuk saiatu barzara gauzak epeltzen, baina hori izan barzara ez zorrotzaz, baizik eta firme egon, eta nola eman alko zenioke garrantzi gehiago edo fama gehiago hemen Nafarroa mailan bikirolauei? Garrantzia handiagoa, ba, nik uste dut ja da publizitate gauza bat, ez? Nafar Federaziotik egiten da oso launa handia promozioan, hori joaten dira eskolara eta hainbat txiki ba ezagutzen dute kirola, ez zaio inori, jende guztiari gustatzen zaio, zergatik pilota bat hartzea bate batekin ematea eta mundu guztiari gustatzen zaio, baina oso zaila da kirola hundiekin lehiatzea. Azkenean izan ditugu hainbat txiki ba azkenean joaten direla futbolera. Eta hori horrekin lehiatzea zaila da. Beno, ba, Ibon, plazer bat izan da hemen zu izatea. Espero ezagun txapelketa askotara joatea. Eta, olimpiadeta da alba da. Ba,
espero ezagun baietz, ez? Eta, bueno, ba, posten garela, ba, zertifikatu edo tituloa hau eskuratu izana, eta, ba, xaloatik presto egongo garela, beste elkarrizketak egitera, eta, ba, kirolauek, ba, bizibilizatzera, ez? Bai, joder. Alden nainean. Garrantzitsua da hori, bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Vale. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun orain. Ego ekialdeko haizearekin, udabeteko temperaturarekin hasiko dugu astea. Haizea goizean bizi ibiliko da, batez ere haizeguneetan, eta temperatura maksimoak 30 gradu ingurukoak izango dira, eta Kantauri isurialde barnealdeko leku askotan hortik gorak geldituko dira. Erdi mailako deiak eta goio deiak nagusituko dira momentu askotan, eta tarteka ostarteak zabalduko dira. Alabaina, arratsaldetik aurrera zaparrada trumoitsuak eta mardulak bota ditzake, batez ere barnealdean eta une horietan haizea asko zakar liteke. Udabeteko temperaturarekin jarraituko dugu asteartean. Haizeak hegoekialdetik jotzen jarraituko du. Haizelekuetan biziago eta gaua epeletik joango da eta egunez bero egingo du. Maksimoak 30 gradutik gora geldituko dira. Egun sentian belaino batzuk sortu litezke, batez ere Ebroibarrean. Baina gainerako orduetan giroa eguzkitsua izango da, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Arratsaldean bero hodei batzuk sortuko dira. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ladis Satrustegi daukagu Lesakako alkatea, arratsaldeon, Ladis. Arratsaldeon, arratsaldeon. Zoki. Bai, bai, eta zai. Lesakako bizibideren inguruan hitz egitera etorri da, eta bestalde irailean eta aurrian hiru enduro lasterketa nagusi prestatu dituzte, eta horren inguruan ere hitz egin dugu, baina aurretik zer da Lesakako bizibidea? Bueno, Lesakako bizibide da BTT eta enduro eremu bat, hau da Lesakako herriak duen proiektu bat, turismo eta kirol jasangarri baten aldeko produktu bat eskaintzen dugun, ez? Bizikleta, mendiko bizikleta formatu ezberdinetan gustatzen zaien hoiei, ba eskaintzeko aukera bat, ez? Zergatik badauka izen hori? Bueno, egon ginen bueltaka, azkenean, bueno, produktu bat eri titulo bat jarri bertzaiolako eta logoekin batera edo pixkat hori, eta batek proposatu zuen, gustatu zitzaigun, bizibidea da bizikletantzako bidea, baina aldi berean da bizimodu bat edo, bueno, pixkot hori da. Azkenean ere horre eskaintzen ditugun ibilbideek ere badute izen ezberdinak, pixkat Lesakako herriak mendiarekin lotura handia izan du historikoki eta badu ere bai. Eta, bueno, pixkat horren dena nazten duen izan hori. Noiz sortu zenuten bizibidea? Guste, pandemia baino lehen hasi ginen ja horrekin bueltaka, nahiko Lesakan ohitura handia dago mendiko bizikletak ibiltzeko eta horrekin aritzeko. Eta bueno, ikusita turismoarekin ere lan bat egin nahi genula, onat etortzen direnek ere hori eskatzen digutela, eta, bueno, pizkot hori denari forma bat eman nahi izan genion, horretako Inigo Labatekin kontaktatu genuen, bera ibiltzen da horrelako gauzak eta, bueno, montatzen eta diseinatzen, eta bere laguntzakin, hasi ginen oneri poliki-poliki bueltak ematen. Eta hau estrenatu genuen, ba, 2021an, ez banago oker, bai. Ze garrantzi du kirolak Lesakan? Aipatu duzu jendeak eskatzen duela, baina ze garrantzia du berez? Bueno, hemen baditugu kirol elkarte ezberdinak, beti Gazte da igual handiena, futbolaz gain bertze kirol batzuk ere eskaini izan ditu, bai historikoki, bertze batzuk gaur den egunean, baina bueno, 1000 eta piko bazkideko talde bat da, badela Lesaka bezalko herri batentzat talde oso handia, eta gero dago hartuz elkarte ere pilota sustatzen duena, baditugu, bueno, gero egu, hori hartegi enpresa bitartez ere, enpresa publikoa bitartez ere kirolista lakuntza ditugu, ba, igerileku estalia eta
Eta, bueno, azkenean kirol instalakuntzak nahiko dexente ditugu lezakan, eta horiek ba garrantzia handia dute lezakan, ez? Jendeak ohitura handia du zorionez kirola egiteko, oso normalizatua dago hori, eta bueno, ba, urtean zehar ere badaude ekitaldi ezberdinak, mendiko lasterka eta eguna edo lezakako mendi lasterketa, gero badago BTT egun bat, bizibidekin ere enduro txapelketa bat antolatu dugu, eta astebururo egoten diren futbol partidak, pilota partidak, kolakoak ere badaude. Eta gero erran dutena, ez? Kirol instalakuntzetan ere erabiltzaile onik ditugu, eta bueno, nik uste berri ona dela kirolak badela hori. Eta antzi gabe, sokatira taldekoak ere munduko txapeldunak direla bai. Zer, esango zenuke kirol horiek turismoan handitzen dutela? Erranen nuke, horietako batzuk bai handitzen dutela, bai. Nik uste batez ere mendiak, ez? Eskaintzen ditugu oinezko ibilbide batzuk mendian, hori Lesakak baditulako mendi ibilbidea unitz, eta gero ere bizikletak ere, bizikletan ibiltzera etortzen dela jendea unitz. Hortaz gain, mendian dauden ibilbide horietaz gain ere badugu Bidasoako bide berdea Lesakatik pasatzen dela, bai, igantzitik hasi eta Endarlazaino, Gipuzkoarekin mugaraino Lesakako terminoetik pasatzen da, eta bueno, ba, Nafarroko, lehengo udan, Nafarroko bide berde erabilina izan zen. Orduan, bueno, ba, nik uste turismoak badula hor piso handia, eta hori modu jasangarri eta berde batean aprobetxatzen saiatzen garela. Bizibide horrek bost bide ditu ez banago kerrez. Bai. Eta bi gaien artean ez dakit nola aipatu bananduta daude. IXAC cross country eta enduro MTB, ez? Bai. Zer dira bi hauek? Bueno, cross country da erranen dugu betiko BTTA edo betiko mendi bizikleta ezagutzen dugun bezala, ez? Azkenean kilometroak egitea mendian gorabehera ibiltzen dena eta enduro ere bai mendian gora ibiltzen baldin bada ere gehien lehen esten dena edo dire bajadak, ez? Ez da lehenagoko descensoa bere hortan, baina bai descenso horreri garrantzia handia ematen diotela. Eta bueno, pues guk egin duguna da ibilbide hoietan ba modu batera ubertzera bajada horiek batzutan lehenetsi, ba enduro gehiago gustatzen zaienetzat, bertze bide batzuk dira gehiago ba cross country aritzeko. Eta bueno, azkenean ari garena poliki poliki da bueno, modalitate horiei edo eskaintza bat eman nahian, ez? Horretako lanean. Aldi beran ere guda honetan ireki dugu bertze bide berri bat, oraindik iragarri ez dena eta hori da aipatutako evento horretan edo estrenatuko duguna. Eta nolakoa da ibilbide bakoitza, ez berdintasun daude haien artean? Bueno, azkenean zaitasunak, izan distantziagatik, izan malda igo behar den malda kopuragatik edo eta pixko teknika aldetik ere, ez, ba, daude bideak, pues, nik adibidez biziketan ibiltzen badakit, baina ez nintzen agotako, ze azkenean, bueno, kontrolatu behar duzu bizikleta, eta bueno, azkenean zaitasun maila ezberdinak eskaintzen dire, ba, daude batzuk erreixagoak direnak edo, eta badago bertzatzuk ba ja eskaintza handiagoa nahi duten horientzat prestatuak. Egia da lesakan ba gure orografiagatik ez dagoela bide erresik erranen dugu zerotik hasten den batentzat, ba maldak beti daudelako, baina bueno, orden egunean bizikleta elektrikoak eta ja gero ta jende gehiago ditu ta badaude batzuk egingarriak direnak. Badago ibilbide bat gehien praktikatzen dena edo egiten dena? Ez, nik uste, bueno, azkenean guk planteamendua egin genuen pixkat formatu zirkular batean, ez, ibilbideak, eta gero zirkulo horren barrenean, ba, daude atajoak edo, eta, bueno, os pixkat ibilbide osoa egin nahi ez duen horrentzat, erreixago egiteko eta kilometro gutxiago egiteko. Orduan, egia erran, denak praktikatzen dire. Badago descensoetako bat nahiko famatua dena,
mundu hortan ibiltzen denentzat, agina menditik San Antongo urtegira jaisten dena edo Endara urtegira jaisten dena, guk akerbidea deitzen diogu, el ferro bezala ezagutzen dute hor barna, eta bueno, antza denez eskatzen duen maila horrengatik edo famatua bihurtu zen bere garaian, eta hori ere posor nabaritzen da jende honitz hortara etortzen dela. Badaude bizibide zigilu batzuk, zer dira horiek? Bai, bueno, azkenean bizibide aipatu bezala pues kirola sustatzeko produktu bat da, baina aldi berean ere horreri, bueno, pues duen potentzialitatea deitzen saiatzen gara eta hortako turismoan duen eragina, hori edo bertako ekonomian duen eragina impacto handiago sortu nahi dugu, ez? Guk aipatu bezala baitugu kirolista lakuntza batzuk, badugu polikiroldegi bat eta piztina estali bat. Orduan guk egiten duguna da eskaintzen dugu bono batzuk, ez? Zuk ordaintzen alduzu dutxa edo dutxa eta piztinerako sarrera edo espara sarrera edo bueno, lako, ez? Segun eta zer erosten duzun, prezio bat ordaintzen duzu eta ematen zaizu txartel bat, prezio horren kopurua balio duena. Eta txartel horrekin herriko komertzio eta ostatuetan edo proiektu honetara txikitu diren komertzio eta ostatuetan txartel hori eskaintzen alduzu, ez? Kanje bat bezala. Orduan azken finean egiten duguna da udalak inbertitzen du diru bat, osea onat etortzen denak erosten du dutxa bat eta eramaten aldu ba afari bat horren trukean edo zapata batzuk edo ez dakit souvenir bat edo lako zerbait, pues bakoitzak gastatu nahi duen hortan. Orduan bueno, da modu bat ni etortzen dena bizikletan ibiltzera, ba gero ez du bizikleta hartzen eta alde egiten, ez? Nolabait gastatzen aldu hemen diru bat zeharka, bereak igual 5 eurotan ba afari bat egiten aldu, ez? Pixkatu dalako horri inziditzen du eta modu hortara eragin handiagoa sortzen dugu bertan. Ta kirolariek normalean zerbitzu horien erabilera egiten dute? Bai, egia da lehengo udan ez genuela inbertzen abaritu, kanpaina, bueno, iragartzeko kanpaina pixkot indartu dugu eta aurten aipatzen ari digutenez, ba, nabaritzen ari da, ja, pixka zerbitzu horren hori, ez. Gero ere badugu bizikleta gordetzeko lokal bat, ba, orden egunean bizikletak haunitz balio dute, ez, 1000 eurotik ez da bakarren bat ere jausten, eta jendeak nahi izaten du, ba, faltzen ari den bitartean, edo erritik buelta bat ematen ari den bitartean, bizikleta hori toki seguru batean gorde, ez, orduan, bueno, hori ere eskaintzen dugu bono guzti horren barrenean. Iraian eta urrian hiru ekitaldi berezi prestatu dituzue, lehenengoa iraiaren 23an eta 24an Lesakan, ez? Hori da, bai, Basaburuako lagunekin eta Irrisarri laneko lagunekin elkartu ginen. Basaburuakoek eta Irrisarrikoek ja bazuten esperientzia holako eventuak montatzen eta guk ba beraiekin elkarlanean bakoitzak bere eventua montatu beharren hiruen artean Nafarroko Sustrail Senduro txapelketa antolatu dugu. Hau da, hiru asteburuetan, ba hiru karrera izango dira. Lehenengoa irailako 23-24an izango da Lesakan, gero Irrisarri lanen eta azkena Basaburuan. Eta bueno, modu hortara txapelketa kompletoago bat edo antolatu dugu. Barkatu, ez dizut ongi aditu galdera, moztu da. Zer eginen duzu egun horretan? Bueno, aipatu ezala Lesakako kasuan bi eguneko eventua izango da. Lehenengo egunean larun batean goizean utziko ditugu frogak, bueno, goiz dorsalak hartu eta bidena, eta gero ba pixkat jendeak edo entrenatu nahi baldin badu mendian hor ordu batzuk emango dire. Arratsaldean izango da descensoak edo bueno, eskalonatuak joaten dire, kronometratuak. Orduan nor aterriko den lehenengo eta nor aterriko den ondotik hori erabaki behar denez, arratsaldean egingo dugu descenso txiki bat, iganderako ja orden hori zehazteko. Gero afari bat egongo da eta mundu guztia gero lotara. Eta biharamunean izango da ja, bueno, karrera edo izango dena, ez?
goizan goiz hasiko da. Hiru bajada daude. Hiru dela ez nago seguro. Hoietako bat, bueno, hiruak iragarri dira guztiak, bat kenduta, bat sekretua izango da, azken momentuan iragarriko dena. Eta bueno, pues hortan hori prestatzen ari gara oraindik. Eta non eman behar da izan ematea eta holan? Bai, hor badugu, bueno, sare sozialetan iragartzen ari gara, Bizibidek badu bere kontu propioa, Sustrails txapelketak, hau da, hiru asteburu hoietan gauzatzen den txapelketak ere badu bere Instagrama, eta horre horki dezakete informazio guztia, eta bertzela gure kasuan bizibide.eus webgunean ere informazio guztia eskuragarri izaten aldute. Bertzelaz, ba, Lesakako udalera deituta eta turismo bulegoekin harremanetan jarrita, Asierrek teknikariak plazer handitza azalduko die beharrezko guztia. Epea momentu honetan irekita dago? Bai, bai. Eta nahi... Noizarte? Ez dakit erraten noizarte, egiarren ez dut denborarik izan begiratzeko, baina, bueno, oraindik egun batzuk badaude, orduan ez dut uste ja segituan itxiko denik. Bai, barkatu, moztea, gomendatzen dugu jendea lehenbailen apuntatzea, ze plaza mugatuak dira, eta bueno, ja jendea apuntatzen ari da, eta garbi duena gutxienez, hobe lehenbailen apuntatzea. Zenbat pertsonako puruan jarri duzu limitea? 200 pertsonatan. 200 pertsona. Eta zenbat kostatzen du? Segun federatua bazauden edo ez, horren arabera prezio ezberdinak daude eta momentu pos hori ere begiratu beharko nizuke. Baina bueno, prezioak hiru karrerentzako adostuak daude. Ni lehenengo aldia da tokatzen zaigula holako zerbait antolatzea, baina holakoetan antolatzen ibili denek lagundu digute prezioak ezartzen eta ematen duenez betiko karreretako prezio estandarrak edo izango dira. Ze publiko motarentzat zuzenduta daude lasterketa hauek? Zamastara oso profesionala edo hasiberria? Bueno, enduro modalitatea praktikatzen duenarentzat da. Azken fine enduro txapelketa bada. Egia da aipatutako zirkuito guztia egin behar duzu, bere maldan gora maldan bera, baino kronometratzen dena edo premiatzen dena dire jeitxiera horiek ez, bajada horiek. Orduan, modalitate hori kontrolatu behar duzu pixka bat. Gero ja, ez da, txapelketa, oza, bai, sariak daude, postuak daude, lehenengo bigarren eta bidena, baino nik uste dut mundu, ba, ez zarela profesionala izan behar, eta duz horrela, oza, jendeak, animatzen dut, gogoa duen edozein apuntatzera. Ze helburu finkatu zen ituzten lasterketa hauek antolatzean? Bueno, azkenean bizibideri ikusgarritasun pixkot emateko, proiektua zaio berria da, nolabait errateko, eta evoluzionatzen ari da, azkena orain aste hauetan irekitzen ari garen bide berria hori da horren adibide bat, ez? Eta azkenean horre ikusgarritasuna emateko edo olako egunak, provokatzen dutena da jende gehiago etortzea, probatzea, ikustea eta hemen bertan ere ikusi ahal izatea zein den eskaintzen dugun produktu hori, ez. Gero jendeak kirolagoetan ahozagokoak haunitz mugitzen du eta hori da pixka gure helburua, ez. Jendeak ere Lesakataz ongitz egitea, gure eskaintzaz ongitz egitea eta bertze urtean edo zein momentotan onat etorri ahal izatea berriro ere. Zer suposatu zuen bizibideren sorrerak Lesakaren zen, nabaritu duzu igoera bat edo momentuz ez? Bai, nik erranen nuke, bai ez. Osa, guk ez dugu mendirik sortu, ez dugu pista berri sortu, baina bai egia da, bazegoen hori txukundu egin dugula eta forma eman diogula, ez. Horretako lan handia egin behar izan dugu, badaude hemen lan talde bat hortan aritzen garenak, izan profesionala kontratatu ditugulako, edo auzolanean ere egiten delako bideo guzti horiek prestatzen direlako, eta nik uste bai etortzen, bueno, nabaritzen dugu, jende gehiago etortzen dela, ostalariek eta ere aipatzen digute, ez, ikusten direla, gero eta bizikleta gehiago, batzuk ere beraien eskaintza hortara aldatzen ari dira, ez,
eta bueno, modu hortara ere eskugak botatzen ahal baldin badiegu autonomo guzti horiei edo lesakan dauden proiektu ezberdinei, pues guretzat hobe. Balantzea positiboa egiten dugu, oraindik gauza honitz ditugu betzeko, nola ez, eta aipatu bezala lehen, pues proiektua bizirik dago eta bueno, pues hemendik ere aipatu nahiko nuke, ba hori, aldaketak poliki poliki egiten joaten garela. Ze fama edo garrantzi du kirol honek endurok Euskal Herrian? Pues niretzat zen modalitate bat, ezagutzen duela hola, baina ez duen ez dara kontrolatzen, eta ikusten ari naiz jende dexente mugitzen duela. Nik beti ezagutu dut hemen Lesakan urteak eta urteak antolatzen ari direlako BTT edo cross country modalitatea, ez? Hori, bueno, nire kuadrilan ere badagoelako jendea praktikatzen duena, eta hori bai ezaguna zen, baina endurorena, bueno, bilatzen genuen, ja, hemen etzegoen zerbait berria eskaintzea, ez? Eta jo, harrituta nago zenbat jende galdetzen edo animatzen ari den egun horretan apuntatzera, ez? Eta oso hori aipatutako agozago hori ere guri ailegatzen zaigu, agozagoko hori, eta bueno, sensazio positiboak ditugu. Gero ikusiko dugu aber eguna nola antolatzen den, eguraldia zer moduzkoa den, eta guk ere, pues lehenengo aldia denez, segurazki egongo dira gauzako betzeko, baina itxura ona du momentu. Hori galdetu behar nizun, nola aurre ikusten dituzun hiru asteburu horiek? Positiboki? Bai, zalantzarik gabe, bai. Aipatu bezala, pues adiez, basaburuarentzat bigarren urtea izango da, egiten duela, Manuk eta hango kuadrillak, pues ja badute, ja, esperientzia bat, beraiek ere hortan aritzen dire, bidaiak egiten dituzte horren arabera, eta, bueno, pues pixkot, berei transmititzen digutena, ba, inertzia eta energia ona da, gu ere gogoz gaude hemen, badugu lantaldean jendeare hortan aritzen dena, eta bueno, nik uste lana eskatzen baldin badigu ere, zegia da guretzat kriston lana suposatzen ari dela, bineon zer sensazio honekin gaude, eta espero dut sensazio hiek ere denboran mantentzea. Zehaztearen iraiaren 23 eta 24an Lesakan, gero urriak 7 eta 8 irisarri lanen, ez? Hori da. Eta bukatzeko urriak 21, 22 basaburuan, ez? Hori da, bai. Bale. Ba, bueno, ez dakit nola animatu dezakezun jendea apuntatzera? Bueno, pues aipatu bezala, hori sare sozialetan informazioa aurkitzen aldute, bizibide edo sustraiz kontuetan, eta bertzela bizibide.eus elbidean ere aurkitu aldute informazio guztia, Lesakako udalera deituta ere turismo teknikariak ere eskubat botatzen aldie, informazioa ematen aldie, eta deus, kirola mota hau maite duenak eta giro horretan egun bat pasa, edo asteburu bat pasa nahi duenari, eskainiko nioke hiru tokiak ere nahiko toki egokiak direla pues, hori ambiente horretaz disfrutatzeko, ez? Gure kasuan Lesakakoa pues, gogoz prestatzen ari gara eventoa eta espero dugu jendeak ongi erantzutea eta guk ere espero duten hori ere eman alizatea. Oso ongi baladiz, Lesakako alkateak emandako hitzak hemen elkarrizketa itziko dute. Mila esker, plazer bat izan da zu hemen gurekin izatea, eta espero ezagun jende asko animatzea, eta ba, Lesakako turismoa sustatzea, eta hori da guztia. Vale, eskerrik asko zuei, esku bat emategatik, eta hori egonen gara. Mila esker. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.